Gaurkoan, sarreran aurreratu dugun moduan, kolaboratzaile berri bat daukagu. Eduardo Santos, ahal dugu alderdiko Nafarroako idazkari nagusia. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Oso ongi. Eta zuek? Oso ongi ere, posten naiz. Ni ere, placer bat, bai. Bueno, hori hemendik aurrera hemen izango zaitugu, ez? Ikusiko dugu eta parlamentuan lantzen ari dituzuen gaiak komentatzeko. Eskertzen dizuet aukera hau, zen guretzat placer bat da hemen etortzia eta gauzak lasai esplikatzia. Bai, saioko gara. Orain lantzen ari zareten gaien artean, presoen osasunari dagokion egoera edo eskubideak hemendik erkidegotik, Nafarroatik kudeatzea da, ez? Bai, gogora ezagun, Konstituzio Espainiarren 25. artikuluan agertzen dena da nolabait presoek ez dute askatasuna. Hori da, normala da, ez? Epaile batek esan dagoaren arabera, askatasuna kentzen diogu. Ez diogu kentzen osasuna, ez diogu kentzen beste oinarrizko eskubideik. Eta osasuna oso importantia da, eta osasuna zaindu behar du eukita duen administrazio batek, hori da, espetxe administrazioak, hain zuzen ere. Eta nola kudeatzen dena hori? Orain arte, espetxe administrazioak izan ditu bere mediku eta atezain propioak, erizain propioak. Izan ditu eta bere egitura hortan ordaindu eta izan ditu. Heldu zen lege bat, 2003an, non esan zen zergatikan izan nolabait azpiegitura propio bat osasuna zaintzeko. Hemen gizartean normala dena da nolabait azpiegitura orokorrean sartzea, zen horrela zaintzen dugu hobe. Zergatikan preso batzuk, esate baterako gartzelara sartzen direnean, bere historial kliniko bat daukate, baina kanpoan izan da bertze historial kliniko bat zeukaten. Mediku batek erranen dizu, normala dena da historial kliniko osoa begiratzea eta jakitea nondik nora joaten den pertsona baten osasuna, zeren pertsona da berbera kanpoan eta barruan, eta bere osasun arazoak kanpoan eta barruan berdinak dira. 2003tik ez da ezer egin. Ez da ezer egin. Orduan guk bultzatu genuen iniziatiba bat bai kongresuan, bai senatuan esateko. Bultza ezagun hau. Erkide autonomoek hartu behar dute nolabait dena hori eta negoziatu behar da estaturekin nola egiten den, nola hartzen den nolabait orain arte bereiztuta izan den azpiegitura hori nolabait kasu honetan osasun bidean eta nola zaindu behar dugun hemendikan aurrera gizarteari dagokion pertsona bat naiz eta gartzelan dagoena, ez? Eta hori da asuntoa. Eta nola eragiten du bereiztuta egoteak? Desberdina da, segun ze tokietan eta. Nafarroan ez dugu esanen toki txarrena denik, ez? Zen azkenean medikuek, gartzeleko medikuek, sarrera daukate nolabait historial kliniko osoari, baina baita eragin bat izan duen nolabait administrazio penitenziariak egin dituzten murrizketak. Esate baterako, haiek esaten dute ze gastu farmazeutikoa izan behar den gartzel baten barruan, eta ze medikamentuak emanen duten eta zeintzu ez duten ematen. Eta esate baterako, inorekin eztabaidatu gabe, erabaki zuten hepatitis C batera ez zutela medikamenturik emanen. Orduan hori zen modu bat murrizketa bat egiteko eta esateko kasu honetan Nafarroako erkidegoari zuk ordaindu beharko duzu. Baina zer hitz egin gabe, zer adostu gabe eta nolabait Nafarroak kompetentziaik izan gabe baita ere. Orduan hori izan zen arazo bat eta nola konpentsatzen den asunto hori, zenbait tokitan epaitegietara eraman behar izan dituzte asuntoak nolabait komunitate edo erkide autonomoek esateko estatuari itzuli beharko diazu nik gastatutako diru hori, ez? Bestela nola egiten den asuntoa. Bertze tokietan zer gertatu egin da. Nolabait
estatuaren gobernuak ikusi egin duela azkenean transferentzia pasauko dela. Orduan, beraien pentsamendua izan da zertarako inbertitu. Orduan, plantilletan arazo handiak ditugu. Zeren mediko gutxi dago, erizain gutxi dago, eta areta gutxiago. Eta horrek dakarren osasun arazoa da oso handia. Zen arreta murrizten da eta arazoak igotzen dira. Eta nor eta presoen kalterako, noski. Eta aipatu egin duzu 2003 urtetik legeak guzti hau kontutan hartzen duela. Legea indarrean dago eta esaten du nolabait erkidego autonomoek hartu behar dutela konpetentzia, ez? Zer egin da? Ezer. Gu bultzatu genuen, bai kongresuan eta bai senatuan, iniziatiba pare bat esateko, hori bultzatu behar zela. Hau batez aprobatu bat ziren ere, estatuaren gobernuak esaten du arazoak dituela erkidea autonomoekin nolabait transferentzia pasateko, zeren esaten du erkide autonomoek ez omen dute nahi jasotzea. Nafarroaren kasuan, guk badakigu jarrera positibo bat dagola, baina ez da gauzatu. Eta orduan guk bultzatu nahi genuen eta konseilari galdera bat egin nahi genion, nolabait esateko, ze pausoak eman behar dituen Nafarroako gobernuak, hori gauzatzeko, eta hor dago historia. Eta orduan lanean ari zarete dagoeneko? Bai. Nik uste dut gobernua lanean dagola, baina ez dakigu ze pausoak eman dituen eta nola gauzatuko den, eta ze epeak jarri diren gobernuaren artean nolabait transferentzia hori izateko kontutan hartuta, ez dela gauzto handirik, Nafarroarentzat, eta gainera hori deskontatu behar da guk Nafarro guztiok ordaintzen dugun diru kopurutik, estatura. Zer guk denok badakigu hemen hitzarmen ekonomiko bat dagola, eta estatuak ordaintzen ez duenak, Nafarroak ordaintzen du, baina deskontatzen du. Eta gainera, hau lortuz, aldaketen artean egongo litzateke ere hori ekonomikoki onuragarria izango litzatekela. Ez dakit, baina gastua izango zen berbera, zen azkenean, hiru medikoiek kartzelan daudenak nolabait osasun bidean sartuta izango ziren. Batzuk esaten dute. Eske sartzen baldin badugu nolabait osasun bidean mediku guzti horiek, gero mediko horiek joanen dira ez dakit nora, eta inor ez du joan nahi izanen gartzelara lan egitera. Eskarmentuz hori ez da sekulan gertatu, zen azkenean mugimenduak badira, eta ez dago inolako problemarik medikuak eta erizainak aurkitzeko zerbitzuei eman nahi dutenak. Baina, gastua iaia berdina dira. Zenbat da hiru mediku nolabait osasunbidearen sare guztian, oso gutxi. Kontutan hartuta, espezialidadeak eta hola ematen ari direla, osasunbidetik, oraintxe bertan, espetxean duten arazoekin. Eta adibidez, beste komunidade edo erkidego autonomoekin konparatuz, Nafarroaren kasuan hobe gaude, ikusten diren kasuak kontutan hartuta. Egoera desberdinak dira. Katalunian esate baterako transferentzia soa daukate. Espetxe politika haiek bideratzen dute, orain ja ez. Zeren 155. artikulua aplikatu diete eta itzuli egin da dena, ez? Baina, bai, orokorrean hori da, eta horiek kudeatzen dute gartzela, eta gartzelan gertatzen den guztia, bale? Hori da, izango zen gure helburua. Nafarroa bezala, guk gure oinarrizko legean daukagu konpetentzia hori, eta aldarrikatzen ari gara, ez? Baina pausoka ibili gaitezke, ez? Eta, hori da. Esate baterako, osasun transferentzia eman zen baita ere Euskadin. Euskadin badaukate, eta oso ongi kudeatzen ari dira, eta orokorrean presoen onurako izan da. Onurako. Zen azkenean Osakidetzak hartzen du nolabait tratamendu guztia. Espetxean eta espetxen kanpoan. Bai, eta hasieran aipatu duzuna, azkenean libertade batzuk kentzen zaizkie, baina oinarrizkoa da osasuna eta gizabanako bakoitza guztiena azkenean, eta hori bermatu behar da. Bermatu behar da.
behartuta dira administrazioak prestazio hori emateko eta zaindu behar dute presoen osasuna. Hori derrigorrezkoa da, bai. Bueno, proposamena mahai gainean dagoeneko jarrita dago, behintzat. Eta ze bestaldere, beste gai batzuk ere lantzen ari zarete, eta esate baterako emakumezkoen edo emakume eta gizonen arteko berdintasuna ere bermatzeko ekimenak egiten ari dituzue. Bai, zer esanik ez, gizarte honetan indarra handia hartzen ari den asuntua da, ez? Nolabait, ibili gara urteak eta urteak, esan ez, emakumezkoen gauzak dira, haiek aldarrikatuko dute, eta hola, nik uste dut oso importantia da martxoak 8an gertatutakoa, oso importantia da. Zen horrek markatzen du, nik uste, soziedadearen modeloa aldatzeko norabide garrantzitsuena, ez? Hori da, eta importantzia handia ematen diogu Podemos aldugutik horri, zeren eta posten gara pilo bat, horrekin. Gu beti egon gara nolabait lerro honetan lanean eta hola, eta demagun, nik uste dut duela 2 hilabete edo kongresuan jarri genuen nolabait berdintasuna lortzeko neurri batzuk, lege batean kokatuta hori defendatu zuen bere garaian Irene Monterok, eta zen berdintasuna nola lortzen dugun neurri asko jartzeko mahai gainean. Eta Nafarroari begira, iniziatiba pare bat lortu egin ditugu mahai gainean jarri, bat da nolabait zientzian nola bultzatu emakumeak presentzia gehiago izateko, zen demagun esate baterako Nafarroako Unibertsitateen publikoan zientzia karreratan eta hola oso kopuru gutxi dago. 5% ingeniaritzan. Ingeniaritzan, karrera batzutan oso eta deigarria da, oso deigarria. Eta guk susmatzen dugu dela nolabait orain arte, gizartean, ez dela ikusi emakume bat rol horretan, ez dela irudikatzen. Eta horrek inportantzia handia du, ez? Azkenean interesekin ere eragiten duela gizartean sortu egin ditugun estereotipoak. Bai. Eta azkenean oso kaltegarria da, zeren hori erditzen edo reproduzitzen da, ez? Emakume gutxi baldin badira karrera batean, denok ikusten dugu, karrera hori ez dela emakumeentzat, ez? Eta horrekin lotuta, emakumeak ez dira egokiak nolabait ingeniaritza egiteko, eta holako gauzak sortzen dira gizartean, eta horren kontra, jota fuego jo behar dugu. Zen ez da egia alde batetikan, eta hori horren kontra borrokatu behar dugu. Gero azkenean ere lanean daudenean batzutan desakreditatzen zaielako, ez? Eta esaten da ez direla heltzen, zeren ez direla egokiak, eta denok badakigu ez dela horregatikan, zeren emakume gutxi dira alde batetikan, eta gutxi direnez, eta mespretxu mezu horiek bidaltzen direnez, edo edatzen direnez, ez direla heltzen nolabait aginte postuetara. Eta horren kontra borrokatu behar da, hasieratik. Horregatikan oso importantea da irudikatzea zenbat emakume izan dira zientzialari edo zientzian adituak eta hola, eta irudikatzea, eta hori hezkuntzan egin behar da, eta baita ere, kanpaina boteretsu bat egitea arlo publikotik esateko ez hori egokia da eta egin behar da, eta datu behar da, eta emakumeak animatu ere oso maskulinoak izan diren arloietan sartzeko, ez? Beti egin duten bezala, ez? Nolabait. Orduan, konkretuki aldugutik proposatzen dena da, hezkuntzan hori emakumezkoen adibide horiek erakustea, ez, alde batetik? Eta kanpainak egitea, kanpaina publikoak egitea, zer nola borrokatzen da nolabait estereotipo hori? Kanpaina publiko batekin, ez? Gizartea kontzientziatzen. Bai. Eta azkenean eragina izanen du, gero beste neurri batzuk hartu behar dira arlo laboralian, baita ere ikasketetan, eta hola, baina hasieratik ibili gara. Eta gero ere, etxeko langileen artean beste aldaketak proposatzen dituzue, ez? Bai, hori kongresuan egin genuen, momentu batean, non ikusten genuen lan baimenak,
ez direla banatzen, azken finean. Gizarte batean rolak oso markatuta direnez, azkenian beti dira emakumeak hartzen dutenak, nolabait zaintza delako hori, ez? Eta, azkenean, derrigorrez banatzen ez baldin badira, badirudi gauzak horrela jarraitzen dutela, ez? Proposamen bat da, eta ikusi behar da nola funtzionatzen den, eta dena hori egokitzeko bere garaian, baina, zer egin behar da ere, arlo laboralean, zeren bestela, nagusiek presio guztia egiten duten gizonaren gainean esateko, zure emazteak edo bikoteak hartetzala zama hori, zerren zuk eskatzen baldin badidazu, ez dakit zer zaren, ez da zure rola. Orduan hori etxean... Normalizatu behar da, dena hori. Eremu pribatuan, baina gero ere etxeko langileak profesionalki diren pertsonen artean ere eskatu egiten diozue ere gobernuari hori aintzat hartzea, ez? Banaketa egitea eta aintzat hartzea, eta hori aldatzen da legeekin, zesanik ez. Etxe pribatuan egiten dena, bakoitzak erabakiko du, ez? Nolabait, guk bultzatzen duguna da irudi publiko bat, non esaten den, zaintza, bizitza, zaindu behar da. Eta hori guztion ardura da, ez emakumeen ardura, besterik ez, guztion ardura da. Eta hori da bizitza zaintzea. Azkenean ere, bai hemen eta baita aurrekoan ere, feminizatutak edo maskulinizatutak dauden lan postuak edo hori kentzea, ez? Lan azkenean guztientzat da. Bai, guztientzat da. Eta lan bat egiten baldin baduzu, soldata berbera kobratu behar duzu, aukera berdinak izan behar dituzu zure karrera profesionalian, eta hori da egin behar dena, ez? Nolabait hori izan behar da tendentzia. Eta dena horren inguruan egokitu. Eta martxoaren 8, aurtengoa oso garrantzitsua izan da, batez ere erakutsi egin duelako edo hemen dagoeneko dagoen arazo bat. Eta nola bizi izan duzu adibidez hori parlamentutik, ze planto hori ere emakumeengan... Begira, ez genuen osoko bilkurarik martxoak 8an. Pasan urtean bai egon ginen eta egin genuen gauza bat, pixka bat irudikatzeko. Gizonak, edo parlamentari gizonak garenak, esan dugu, zuen esanetara ezanen gara. Guk ez dugu nolabait protagonismoa hartu nahi, eta badakigu irudikatu behar dugula, bigarren lerrora pasatu behar dugula. Baina ez bakarrik esan, irudikatu eta sentitu eta egin. Zen azkenean, hemen badago tentazio bat, ez? Emakumeen eguna bada ere, guk gizonok antolatuko dugu. Hori da asuntoa, eta ben baino gehiagotan gertatu egin da. Pasan urtean, guk irudikatu genuen kongresuan, eta gizon guztia joan ginen azkenengo lerroetara, eta emakumeak joan ziren osoko bilkuratik. Nolabait greba aurreratzeko, ez? Eta ja aurten izan da greba, eta guztiok parte hartu egin dugun greba horretan modu batez edo bestez. Nik esate baterako emakumeen tokia utzi nuen, naiz eta hemen Nafarroako idazkari nagusia izan, eta arratsaldeko manifestaldira joan nintzen zeren, denok deituta, ez? Eta ni joan nintzen. Nabaritu egin zen, etendu egin zen. Bai, nabaritu egin zen, etendu egin zen, eta guk bultzatu egin genuen etentzia. Dena den esan dakoa, oraindik badaude gauzak egiteke. Badago dena egiteke. Badago dena egiteke. Hau hasiera besterik ez da izan. Pentsatzen duenak hori dela bidearen azken urratsa oso oker dago. Lehenengo urratsa da, baina eman behar dira hurrengoak. Eta zuek horretan ari zarete. Bai, zer esanik ez. Guk uste dugulako feminismoak markatzen duela gizarte hau transformatzeko bide bat. Bizitza politikaren erdian jarri eta dena, inguruan dagoen dena, horren arabera antolatu. Bai, eta azkenean guztiok lan egin behar dugu horretan, bai emakumeok eta baita... Bai. Baina feminismoak markatzen du bide hori eta emakumeak dira erdian.
borroka horren erdian. Eta hori eskertu behar dizuegu. Hori da. Bueno, ea guztien artean lortzen dugun. Bai. Eskerrik asko Eduardo etortzeagatik. Ez horregatikan, plazer bat, esan bezala. Eta jarraituko dugu beste kontuekin beste batetan. Hala espero dut, bai. Gero arte. Aio, bai.